Gaur Bilbon hainbat sindikatu, alderdi politiko eta erakundeek 155. artikuluaren aplikazioaren kontrako manifestaldia deitu dute datorren larunbaterako. ELA, LAB, Euskal Herria Bildu, Gure Esku Dago, Etxalde, Steilas, N, CNT, SK eta IRUK deitu dute manifestaldia. Organizazioek Kataluniako gobernuaren kargugabetzea salatu dute eta Espainiako gobernuak eskumenak bereganatu izana errefusatzen dute. Gure ustez, auziaren edozein konponbiderako oinarria da eskubide zibil eta politikoak errespetatzea, demokrazian sakontzea eta erabakitzeko eskubidea aintzat hartzea. Manifestaldia datorren larunbatean, azaroaren 4 izango da, 155 ez demokrazia eta erabakitzeko eskubidea lelopean. Arratsaldeko 5 dago deitua eta Kasilla plazatik aterako da. Herritarrak, erakunde eta eragile sozialak, sindikatuak eta alderdiak animatu nahiko genituzke datozen egunetan mobilizazio honekin bat egin dezaten. Datorren egunetan plazaratuko genuke borondate hori adierazi dutenen zerrenda. Adios gaixo, etxe